Horrexegaitik, euskararen ofizialtasunaren aurka PPek Bruselan egiten duen eta egiten jarraitzen duen kanpaina basatia lotsagarria da, onartezina benetan. Bere burua foralistatzat omen duen eta gure herriaren ordezkaritza nahi omen duen edonoren aldetik jokaera hau desoekoia bakarrik ez. Guztiz onartezina da. Bere ideologia edo naziotasun sentimendua zein nahi dala ezin daiteke inor egon euskerak beste hizkuntzen maila eta erabilpena lortzearen aurka. Etzi euskaldunentzako ez ospakizun eguna izan leiteke, oso garrantzitsua. Ofizialtasunak aurrera egin dezan itxaropena dugu Eusko Alderdi Jeltzalean. Euskera gure arima dalako, gure nortasun ikurra, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak Bruselan, Madrilen, Parisen, naiz Euskadin edozein erasotik aldeztuko du.